eskulturasteako gure egun berezia da gaurtzako antolatzen dugu ikastetxe guzikin. Orduan aurten iten ari gera mural bat Iñaki Epelden omenez. Hortarako juten dira Aranburu jauregia erakusketa ikusten dute eta gero honea etortzen du itea zeo zer han ikusi duena, han inspiratuta. Hoi alderdi batetik, hoi da murala, eta hemen beste alderdi batetik txikigok iten nahi die margo bat zuaitza batena zergatik, hoi da errexena deno dakiuna iten, eta bueno, Tolosako pasadizo baten kaleti batetio bestea pasatzeko han kolokatu behar die denak. Iñaki Epelderen mural hau Berazubiko estadioan jarriko da, estadioa konpondutakoan, berritutakoan. Bai, hori da. Oraingo zehon barko do hemen gordeta, irikiko deunak ikusteko, eta bueno, usten deu ja aurki hasi barduela berritzen, berriro, eta orduan jarriko da Berazubiko plazan. Paretan Berazubikon, haningo da pareta bat berezia murala jartzeko. Artea oso berezia dela personan kulturan, eta orduan horrekatio antolatzen dugu umek pixka bat jabetzeko, etako bestela 1000 gauza daukete, baina artea da azkeneko gauza usten dana, aparte. Zuaitza margotzen. Eta bakizuzte teknikakin nahizean edo? Ez. Esan dugu ez zuaitza marraztu bardiala eta gu zuaitza marrazten. Eta gero zuaitz guzti hauekin, zemen zuaitz asko daudela ikuste deu, zengo dezue? Nik esan diguen bezala zezen plazan jarriko ditue. Eta gero, jendeak ikusiko ditu ez duen marrazkik edo? Ez dakit. Ega marrazten jartzeko gero pareten. Eta zer da marrazten nahi izatena? Arbolak. Eta gero, nun jarriko ditu guzti hauek, marrazki guzti hauek? Pareten ez dakit non jarro harri. Jendeak ikusteko erakusketa modun? Bai. Bueno, kontatu iguzue, zertan nahi izate? Zuaitz bat margotzen. Kontatu, ze zuait? Aguna eguna esan digute. Eta nolako emar dezue? Ni txuria nijoa itea bera darrak. Txuria negukoa. Osa, zuaitz bat elurtuta ez da? Bai, negua. Bakizu zuaitz askok negun ostoik ez duela izaten? Ez dakate, orduan nijoa itea dena txuriz, eta gero panpin bat txuriz. Zerta etorri zate? Margotzea. Zer marraztu? Zuaitz bat. Zertako zuaitza? Ez dakit zertako etorri. Ez dakit ze... Nahiko genu zuaitza aukitza Tolosalden. Eta gero zuaitza hauek nun ikusiko ia edo nun jarriko dituzu edo zeingo da mural honekin? Ez dakit behaiek jakin gauen. Gure esan digue Aldezarren jarriko duela. Igual. Bai. Kale batetik bestea pasatzeko tuneloitako baten. Bakinen. Gero pasa barko zuezuek bertadiken ikusteko? Bai, ni hola txea jute naiz. Eta zuaitz motak ez hau dituzue? Bueno, pixkat. Aritza, pinua, izarra.